Eguna ospatzen dugu, Pasko egunetik, gerpiztu zen egunetik, 50 egunera ospatzen da Pentekostez. Pentekoste egunez, eleizaren ibilbidearen hasten da. Jesusen atzetik jarraitzeko konpromisoa da benen nahi arreben alkartelez. Apostoloak atea itxita dagoz, euretako ate benetzean, Jerusalenen, judeuen bildurre zegozan, eta segurunik oraindik ez eben sinisten. Paskoan gertatu zanetik, ezer, normala da. Bildurik araz, galduta zelantzaz beteta egotea. Baina aste horren erdian gauza bat oso ondo ineben, eta Jesusen aholkoa bete ben, hau da. Karregaz egon ziren, banandu barik danak egozan. Jerusalenen, buruan bueltak abizen maizuak gertatuko ziren gauzez esandakoak. Espirituaren etorrera Pasko misterioaren burutzea da. Jesusek agindutakoaren gauzatzea da, gaur amaitzen da Pasko aldia. Azken asteoko ospakizunen erdi-erdian izan dugu Pasko zuzia. Lekuz aldatuko da. Espirituaren etorreraz Jesusek bete egin dau emondako hitza. Eta aldi barriari hasiera emoten jako, jauna intzaz beteta etorri arte. Gaur entzundako irakurgaiatan aberastasuna eta sakontasun ulertzen laguntzen duzkue. Lehenengo irakurgaian, alkalore ertzea ezinbesteko txataldarrikatzen da. Norberkeriak, bekaizkeriak, arrokeriak, jangoikoaren gandik aldentzeaz gainera, gure arteko banaketa dakar. Gure hizkuntza ulergaitz bihurtzen da. Beste entzat jangoikoen espirituak ulermenaren hizkuntza emoten duzku. Baitasunaren hizkuntza dalako. Horregatik orain gizon eta emakumeek alkar ulertzen dabe. Espirituaren eraginez, baitasunik eza eta banantzen dabezan, eziak gaindituko egiten daubezelako. Bitxia da, espirituaren etorreraren ostean apostoloi zer gertatu jaken ikustea. Hainbesteko adorez eza, ziurtasunez hitz egitea egokitu jaken non ez eben inongo mugarik aurkitu. Ez hizkuntzarik ez da fizikorik be. Hau da, Jesusen mesua benekatakosunez bizi badugu, esaten duguna sentitu egiten dugunean, bizi dugulako alkar ulertzen dugu. Eta danok dakigu zer esaten dugun. Zein urrin gagozan fedearen bizipen hori izatetik. Erbidean geratzen gara beti. Errezelo aurreritzi asko dugulako. Eta behin betiko urratza emotera gozartzen ez gararako. Gaur bere torrerak dakartzan zazpidoeak, akituria, adimena, aholkoa, sendotasuna, zintzea, rukia, eta bagirabena jangoikoari. Doe benetan garrantzitsuak, emoteko eskatuko deutzagu. Espiritua ezinbesteko doguz panaketak gainditu dituen batasuna lortzeko. Naiz eta anitzak izan alkarregaz lan egiteko gauza izateko. Sendotasunaren doea, eleizak bizi dagoen sasoi barria, egokitzen lagunduko duzkuna. Ezinbesteko sendotasuna eragopenei, ulertasunari aurre egiteko. Jangoikoaren gandik eta besteen gandik aldetzen gaituen guztiari ezetz esaten jakiteko. Guztionek jakituren doea eskatzen dau. Gure fedean ardatzari leial, txikitza irudautea. Goera barriek askatzen duzkoen aldaketak egitera garoaza. Nire altasunari ustea eta realidadea barriari egokitzea da. Gaurko elizak dagoen erronkarik haundinetakoa. Biztakoa da beraz, espirituaren doeaz zer dan. Jesusek apostole egin eutzen eta giuri egiten duzkun egundoko paria. Espiritu horrek lagun egiten duzku eta deitu egiten gaitu, haren lekukatusuna emonda egun munduaren gure ekintzen bidez. Espiritu horrek adore moten duzku geldirik geratu ez gaitezan. Aurrera begiratu daigun. Adore moten duzku gauzak antzeman. Eta ikertu daiguzan dana jangoikoak lortu dagoala jabetzeko. Hoi jaenko, gaur ospatzen dugu misterioaren bidez, herrietan asinako guztietan santotzen dozu zeure eleizea osoa. Izurik izuz Espiritu Santoren doaiak mundu zabalera, eta barritu izuz orain fedunon bihotzean evangelioa gartzen hasi ziranean errukiz, egin zenduzan mirariak. Paskoaldieko momentua amaitzen dau, eta amaitzen dau Mendekostez jai honegaz. Eta gaur eskatzen dugu jangoikoa handik datorren santifikazioa, Espiritu Santoaren doaienak mundu osura edarituteko bere graziatik argi eta indar dezatela. Eta doain horiek, beroriek, gogoran eren frutuak kutariko bakoitzarengan sakontza eragin diezaguetela. Frutu horiek berak
ernetzen joan behar dute. Apurka zefedunen bihotzetan otoitzak dinaoen moduan. Jaungoikoak eleizan egindako miraiak eredutzat hartuta. Gaur egun Espiritu Santoa izuri izeneko printzipioei egiten die referentzia txiki bat. Jauna, Espiritu Santoak agertu digula, argiago sakrifizionen misterioan. Zure semeak agindu eban lez, eta eroan gaizala bihotzonez arek agertutako egia bete-betean ezagutzera. Oparien gaineko toitzean jaunari eta gaurko realidari eskatzen dutzu gaur ospatzen dugu misterioaren jangoikoaren benetako presentzia hori bizi egia bihurtzea. Espiritu Santoak guztiok deituak dugun eta guztiok bizi behar dugun errealidade hori ulertarazteko. Bete beharra dauan eskaera da. Egia Kristorengan gure bizitzak harenaren oroigarri bihurtzea Kristoren eskutik biziz. Pasko misterioa bere betera eroan nahirik, Espiritu Santoa bialdu zenduan, gaurko gunez zure semearekin alkarturik, zure seme alaba ordeko egindakoana gana. Espirito hori izan eban eleizak bere harima sortze segunetik, berak eroan zituen herri guztiak jainkoa ezagutzera, berak alkartu, ere fede berean, autormen hizkuntza ezbarrinetan banatutakuak. Mendekostez prefatzionetan, mendekostez misterioa agertzen da. Mendekoste aurrera. Egun honetako hitz prefazionek gaurko ospakizunaren misterioen sakontasunean sartzen gaitu. Atetzen dauen betetasunaren horrek. Jangoikoaren seme alaba alez bizitzera garamatzan, berpizkundearen lekuko izateko dai horrek. Kristok semearengan semegin gaituelako garenaz espiritua. Hasieratik garen magida sortzen ari dan, eleizaren makila izan dana. Espirituaren bidez. Jaingoikoaren ezagutza gizadi osoari emoten baitzaio. Espiritua lekuko hau bada, pekatuak zatitu ebasan guztiak fedeberaren autortzara garamatzan personalez. Gaur egun, be hori beta pekaturik handiena, fedunen arteko banaketa. Gaur munduaren argia izatera eta batasuna bilatzera deitzen gaituen eguna da. Zuk emoten deutxazu zela izari jauna, zeruko doaiak, zain doizu beragan zeuk emondako grazia. Indar balitu gaizala, ugan beti Espiritu Santua. Berak guri emondako doaiak eta hartu dugu janari santua eroan gaizala, salvazioaren betera. Eukaristia maitzeko jangoikoari eskatzen deutzago eleizari ondasun guztiak barri emon deiola. Zeruko ondasunak emon deuzkuna gorde, daiala eskatzen dautzagugu. Bere piztuaren benetako lekuko izan gaitezan. Bere espirituak argituta, espirituaren indarra eta jaso barri dugun eukaristia izan daitezela, guretzat berpiztuaren lekuko izateko bizi motorra. Eta areagotu daiala guk grazia jangoikoaren benetako seme alaba giza jokatzeko. Urtean zeharreko domeketara bueltatzen gara. Gube argia izan behar dugu gure eguneroko bizitzan. Aste hon izan.